Kaixo, aste honetako adierazle ekonomiko garrantzitsuenak errepasatuko ditugu. Hau, aste ekonomia da. Otsailean, gizarte segurantzako afiliazioa 1,0 igo zen iazko hilabete beraren aldean. Aurrerapen horrekin, 3 otsail jarraian diraia da, 1.000.000 afiliatu baino gehiagoko kopuruekin. Halaber, otsailean erregistatutako langabezia 1,3 murriztu zen. Eta langabezian dauden pertsonen kopurua 2008tik otsail batean jaso den txikiena izan da. Aurreko urtearekin alderatuta, otsailean 1.500 pertsona inguru gutxiago daude langabezi. Azkenik, urtarrileko industriaren produkzioak berri ezain baikorrak ekarri ditu. 1% murriztu bai da urte arteko tasetan. Energia izan ezik, beste ondasun mota guztien produkzioa jaitsi eginda. Hurrengora arte!